Bizilagunak zarete biok. Iñaki, azken 15 egunetan egunero joan zaizuan timbre joka afaria prestatzeko osagaire bat falta duela eta oraintxe jo berri dizu timbrea. Nahiko ondo txukuntzen dut, nik neurekikoa, baina gaurkoan ere beti-betikoa, ane txirria joka, hause da zirkoa, nahi badezu altzazu frigorifikoa, nahi badezu altzazu frigorifikoa. Nik ez neukan buruan hori erostea, geldi zegoen dirudi postean, nahiko soso joaten da maiz afalostean, biok batera egin dezagun postrean, biok batera egin dezagun postrean. Postrea egiteko jarri dezun plana, ai pilatzen ari zait iluntze hontan lana, egin dezakegu bai, ai ama, natabilagoa zen bizilagunana, natabilagoa zen bizilagunana. Lagun hori pakean utzi zazu aizu, ni ondotik begira gaur jarri natzaizu, oso mantxo zabiltza asteguntak jaizu, ez dizut eskatuko gatza falta zaizu, ez dizut eskatuko gatza falta zaizu. Txirriñak tirrin, belarriz gertura, baina alrestu zait gaurko abentura, postre esker